Zarramarrara! A ver, plata, jale baketa. Humorearen epitemo abstraktura. Hemen gaude zuzenean, oinatitik Euskal Herrira naiz irratian, eta besta ema gauza zuekin, Iker Plazaola! Eskerrik asko, gudariz. Ongi etorri. Bakatu, eske, pilora txudituta gatu ez edau launoko El Cazador programan Niko Etxar konkursakien momentu ontan. Pixka bat zur eta lur nago. Ongi etorri, egun honarratzaldeon Gabon edo jetlag konstantatekin bizitzen joan ongi etorri beste barik. Ongi etorri bai. Zarramarrara, naiz irratira. Txatxi pilul pasoko da txatxi ez bera pilul bentzat. Bai! Nire Iñigo Asensio eta hau ez da N kantak. Baina igual dauz, txatxi pilul pasoko da txatxi bera bentzat. Bai! Eta Marikurik zestuako balneari xuan, esan eben moduan. ¿Sabe usted qué es lo que quiero? La tarjeta del hormiguero. Gaurko gaixa da estetika. Wow. Estetika. Potene oso urrin ikusten zaut gaur. Bai. Oso urrin. Baina beti gertu, emozionalki. Potene zeintu dia ja maiatzak emeretzi da gaur. Gaur da maiatzak. Bai, ostia. Emeretzi. Zehazka paso da urgun. Gure kalkuluen arabera. Gure kalkuluen arabera. Kristo ondorengo, 2008 maiatzaren emeretzia. Amaixak. Zeintzu dia zure planak udarako? Udarako? Bai. Ze planako zu udarako? Ba, ingo ikusi etorri. Ikusi etorri. Bai, ikusi etorri. Erantzun hona, bai. Ver venir. Hoi da, ikusi etorri. Ikusi etorri. Ba, en principio soñatin, baina igual astudukara pasan matingu. Noja bai, ez? No ya eres. Ba, Bilboko azte nagusia. Oso ondo. Donostiko azte nagusia. Ja, Leister, ja. Bai, Leister. Bai, jabete bat. Josita baten. Zeta baten, Mari, ja bat hor, jozu zure plana zeintzu dia. Ja, zu bixerea kendu dozu, ez da? Pikin bate, esanez bezala. Oixu banda. Oixu banda. Bai, esanez, gure torrela. Txamatxuzak ikainea. A ver, bai, jozu. Ba, nere asmuak principios dia... Ez dakot? Hola, ez? Nere asmuak... Basoiaz Pragara, aurteme Pragara, basoiaz? Bai, Praga. Nere helburua da egotia lasai. Lasai. Ya está. Josu. Esto te importa. Potene esto te importa. Nun? Esto te importa. Zeinekin? Guro tego lasai. Josu, baina seguro. Uda dator. Kasto gutxitu jendia. Azkenian... Udan gasto gutxitu. Hombre, bueno, según zera jokaketa zu. Zu kalifazio ya esto piztubia. Hori gisa da. Hori bentaja da. Orduan, bai, baina josu zenduzu edozein lekutan. Ezin eskatu kalefazioa ordenketako. Bai, exactamente. Horratik ezin josu eskatu, udan. Baina esan duzu edozein lekutan, igual dutzula nun egon, lasai egotia bestek ez duzula gure. Lasai. Brasileko favela baten tiroteo baten erdixen egongo ziren. Hori ez da lasai. Hori ez da lasai. Bada. Segun. Behin elioa zauzena lasai zauz, eh? Durangoko azoka bezala, da. Zer da? Ez pekek, dan ondo? Ondo, bai. Plazerrat berrez behin maixen hautia eta ez eskina baten. Baztertuta. Refugies Pulcam. Bai. Ja, operatu dutzue, tripako problema hortatik. Bai. Zure antigestino problemak eta? Eta ondo? Obeto, onja bakarrik, proteinak aldojan. Baina aurra goiaz. Ja ez niozu pilak txupau adibidez, ez da olako gauzak ez niozu. Igual horretik, osmosi, aurreko programaetan, osmosi produtenetan, igual horretik tripan notadu tximeleta horrek. Jo, noiz izan zen Malcolm programa martxoa kamar izan zen. Ez, baina hori... Hori aspaldi izan zen. Bestetan behin. Bestetan behin ju. Zin zen aurreko programia? Potenezin izan zen aurreko programia? Gaizkanata. Oso ondo! Venga! Gaurko beixera estetika. Gaurko beixera estetika. Estetika? Besterik gabe. Estetika. Eta estetikari buruz berbaiteko gaur bat ez. Bi konbiatu torri dia. Bi jakintxu. Hola ez. Claro, ona bakarri jakintxua datoz, eh? Horrati. Ona ikusi bestek ez dau. Potene. Aurkeztu gaituzu edo... Esto da aurkeztu egisa da. Bai, bueno... Igual da. Ola hartako listorra potene. Listorra potene. Maiatzaren bateko prekarixua, a.k.a. Josu Zubia. Txalo, Eta potxonia zerbikia etorri dan gure izaki mitologikoa. Espeiek! Gure patroia! Espeiek! Gure patroia handia! Jesusen... Bueno, gure barko gaixa da estetika. Estetikari buruz berba iteko potene zeintzu datoz
Eta zeintzu dia, abanti, A ber, zure aurkezpenak. Uxue Amonarriz, Getxoko gorpuen lurperatzailearen eta alkatearen idazkariaren alaba. Dragoi bolako vegetas maite minduta pasas orojale izatetik vegetarianora. Gazte sentitzen jarraitzeko gaztea irratia piztuta du 24/7 eta bere ametsa Alexak irrintzia egiten ikastea da. Josune Afganistain, ama Afganistaingoa eta aita altzirikukoa. Munduko herririk politena Niko txarten muga. Teba dela dio. Hotz handiko emakumea denez, txixagura handiarekin sartu ohi da itsasoan eta txixaren berotasunarekin irauten du barruan. 2 minutu asko jota. Piercingak txikitan karramarroek zulatutako zuloetan ditu. Bi gonbidatuek Euskal Herriko Tuerkin akzioen 189 dute. A ver. Falta den 1 hori, Seiborrek du. Ya está, ya. Venga! Botene, akabo orduko ja beste podcast batean, Bai. Bueno, Oso etxean lan, luzia, Ondo, botene, ondo txalo beba. Bueno, Uxu eta Zune, ongi etorri. Zine. Zela da, Zune o... Zela, Zinea? Zine. Nazo bezala. Libre. Oñatiarrez, ez? Zuneo. Josune, eta kantu bat joteko orduan, Zune, esan dutze. Ez esan nahi indikan, lelena izan zera. Lelena izan zera. Joe, potene, ondo, Osa, kagarro moment, ja, lehenko minutu, uti. Oso ondo. Aitzinaria naiz, orduan. Oso ondo, txalo, potene. Hori atitudea. Bueno, aipatu bigu, hau ikusten eta entzuten dabitzen handako, etorri zera pikin bat, errazaka pikin batekin, zehazto, sari bat emunot zuen, konkretuki, Koldo Michelenan, web horri honenan, sari xa. Bai, oso pozik gabe. Oso pozik gabe. Azkenean norbaitek onartzen digu, Ja. webunia politia dakaula, joder. Bai. Benetan. Zorionak. Zeina zuen webunia, zehazki, Untza.eus. untza.eus. Bai. Baina, Erreza. sarixa ez dut zuen emun web horreatik. Ze web Zerrena daba. eman diguteba. Funerariasarriaga.eus. Kontau pikin bat zuen proiektu berri hau, funerariasarriaga.eus/home da zuen diseinua, ezta? Eta, bueno, emozen nota sari horrekin edo? Bai, aitortza dute gure lana eta... Claro, eta horretik dut zerzi pikin bat, ba, ez? Bai, hori da. Gero ospatu genuen pixkat eta orduan ba. Bai. Oso ondo, oso ondo. Bai. Ba, bikain. Josu, estetika. Ez duzu inoiz aukeratu, edo ez duzu inoiz buruan euki, zehazki buruan, aldaketa estetiko horik itxia. Mira, adibidez Turkiera fatia. Adibidez. Edo beste bat. Edo beste bat. Edo spam batzu jartia, hola. Ez. Edo piercing bat. Hori da erabaki Tatuaia. politikoa. Erabaki politiko bada, ez? Beira, baina, lehen... Independentziara buruzoiltasunetik igual, Beitu, ez? independentzia, hor, beira. Lehen Gure esku dago. A ver, joder. Hori bastante estetika, bueno. A ver, gizurra muten dagoen arren, lehen ule luze xamarran eukan. Lehen noiz? Bai, lehen, oindala, ez hainbeste urte. 10 urte. 10 urte. Bere teoriaren arabera. Bai, eta eruatenen flekilua. Eta flekillo hortan, batzutan pasaien zan, hori, pues, independentziara bidean, ez? Emoten duen Moisés pasaien zala, eta ezin zala juntau, ez da hitzu? Eta, bueno, pues horra arazo bat zan. Bildu orduan. Bueno, beste barik, ez da, horrak hor daunez esan dozunean, eta gustako esaten, bueno, pues horren aldaketa bat izan za, pues mostia, adibidez, eta alopezia, bixan. Josu, sartu zara noiz bait olako, abia funeria sarriaga edo olako gune baten ikusteko folikulo edo zela da? Bakoitzak, ule bakoitzak edo, folikulo. Folikulo bakoitza, zenbatian dau? Folikulo dozenia zenbatian dau? Zune, bakitzu? Zenbatian dau? Dozena bat folikulo zenbat euro dia? Zinuak zenbatien da. Hori da. Burtsan. Segun nun, Segun nun. Segun nungoak, baita. Claro. Eta segun ze moneta. Hori da. Segun ze moneta. Hori da. Segun ze moneta. Bai. Zu betu duzu, Josu. Zenbatian dagoen. Ez, oin dakikena da, kontatu didatelako, bastante viaje kompletuak organizatzen dagoia. Zeharako, Turkish Airlines jarteko, bai. Baina, negozio txarra oso ondo da montauta, benetan, benetan. Bai. Nik ikusi nun, behin sartu jarrian tatuatzen. Bai,
tatuatzen, osea... Ze, skinhead modura. Rapautan gazan bezala, baina, puntitok. Bai, eta ez da gaizki geraketan, Ez. Baina hori ez da body milk noien esatera. Hori ez da body painting. Body painting, bueno, Bueno, body milk bezaleke biaguzu bota buruan, kremia, ja. Potene, Bai. aldatik estetikoak, zatik uste duzu egon hori dialako aldaketa estetikoak eta. Hori, pertsonea be aldatu jenda dizio zuen ziar. Claro. Eta momentu baten uste igual ideologiak eruan da edo bestela pentsauta. Momentu hortan hori sentitzen da bitia eta hori. Bai, barrutik urten dako autu, bai. Zuk adibidez aldaketa estetikorik auki izan duzu? Beti izan ez guapu, así que ez. Txandaletik igual bakerora, ez? Bai, ondiok kuarreko batzu behor dauz, ez Bai, ez, hor dauz. Bai, erresistentzia. Bai, eta bakoiek amak, aitxak erositako bakero batzuk hor, aparkauta, kajoian, eta ba... Primoan bautizoak. Ez, hori, amaman urtia dira, venga, amak eta aitxak obligauta, venga, jantzizu bakero batzuk, eta jantzizu, mesedes, arreno, otoi. Mesedes, eta, hola, baina batu da hor estankauta eta gero beste batzu ausartu dira behintzat. Ausarrik asko dako, estetikak. Zuen kasuan egez, ausartak izan behar izan zai untzan kasuan edo zunen kasuan edo da unza. Untzan kasuan edo, ausartak edo izan behar izan zai aldaketa estetiko batikeko, ez hasieratik akaberara bai aldatu da bastante untzan estetika. Bai, eta tuekinak. Bai. Bai, izan ga ausartak esango nuke. Bai. Bueno, bakoitza bere... Bai. Osa, igual gu biok, igual bai. Ataundarrak. Terrible. Ataunea... Ez da iago, ez da? Galtza bakerua justo aiatzea, bai. Ataundarrak haindik daude, Astoreko... Galtza piratak. Garai batzeko galtza horiekin. Kilometro laro eta sortziko espike bat horretak. Ondio barrikada entzuten eta arroio. Oso, ondo, Josu. A ver, dinamismoa. Bai. A ver, hemen dagoena da diez dilema badauz, espekiek, zuk ondo dakitzun moduan, zuk operazio estetiko batzukin zebela. Hor, badu Igarten da. Mobilan, badakutzu errekonozimendu fazial hori eta mobila horren bitartez ez blokeau egin da, ez da, klaro. Operaien mazadebidez mozutik, eta ez buzu hori renobaiken, mobilak ez duzu bereko. Eta, fallo bat. Hor sistemaren fallo bat, Matrixak utxe egin du. Bai, eta ez hori bakarri baizik eta hori aldatu egin duzula, ez da? A ber, nik hemen dakot galdera oso zerixo bat, ontxe estetikan zentrauko gara operazio estetikotan. Bakatu Josu, tema deskoin konkursuan niko txarfandak dugu oskorriko bigoteru. Euskal Kultura Telebizien Espainola, no sondo. Gure jarraitze gintzako ez da kontu, ez dakite. Jarri telebista, maiatzak emeretzi. Bueno, orduan... Arritu da. Zer egiten dut hemen? 10.000 euro. Kukupitxo. Bigotea oso elegantia daka horrek. Bigote, oso elegantia. Oso elegantia. Estetika baita, ez? Bakatu Josu, baina da, oskorriko bigote duna eta KFC-ko... Bai, gustau izan. Bueno, a ver, segitzen esaten? Galdera serio bat zenula. Galdera serio bat. Operazio estetikoa. Hori da, operazio estetikoana. A ver, sensazioa muten dozu. Cuando hace pop ya no hay stop. Pop, bai? Iruditzen zait. Ze ikusten, bueno, pues eso se da, eta ikusten dira gauzak, ez, bai. Eta hori batek egin dago hasieran, pues, espanak apurtxo bat, ezta? Pikin bat. Goikuak, imagino. Gero ya, bekuak apurtxo bat. Vale, gero ya, sudurrain, punta, ez dakize, gero ya ez dakize. Gero, puku, azten da, bueno, baita dako zer ikusia kotzun diruakin, hori esan beharra dago. Baina, gero, zure kasuan Josu prekarietatean inseken aldaketa estetiko bakarra da osakidetzako operazio bat. Exactamente. Bai. Gaitxo egin bihar. Baina hor, nun da muga, hau da esan gurot, zer da hobekuntza bat eta zer da aldaketa bat, ez? Claro. Zan nahi dut. Esan nahi dut. Es que subjetiboa da. Subjetiboa da uzue. Bai.
pertsona bakoitzak erabakitzeunean aldaketa bat nahi dula, pentsatzu hobeako Hombre. beti, ez? Claro. Bestela Hombre. ez duzuiten aldaketa. A ver, Andoni Brun. Uxue, ez. Hori da. Andoni Brun! Zure uste, a ber, baina esan egisa, osea, ikusten dozun aldaketa danak zure uste soberako dianak. Ez, a ber, nire ustez ez, hoi ba. Osea, Esan Claro, dagat, ez, ez. espero zuen handoia jaro gaizko urte, tia. Hori ja, bere beste gauza da. Ja. Ja. ja, hori dola, ja. Baina bizitza erronka bada, ez da azken batean espetiek. Bai, arriska onbida. Uste. Arriska onbida. Claro. Estela arriska barik zeda bizitza. Bai, Zeda bizitza. Hor atzera bueltarik ez dago, ez da. Segur. Ez dago atzera bueltari. Bueno, bai, gauza bat, bai. Tatuaje egiten dozu, aldozu gero porra. Bai, baina... Baina gero beti garen zu marka bat, Ja. Bueno. Bai. Bai, baina pin... Azidua zela da hori. Gero gaztau iten da, eta gero Bai, berriz. botoxa, Ah. botoxa. Hori, botos, botos. Botos. Badaki, espetxeke badaki. Botos, ez da. Hau dana, Gogor dako. hau dana ez da lortzen ensalada jaten bakarrik. Usune, Uxue. Bueno, barkatu eski. Bueno, Josune, Uxue. Usune. ez da keke. Usune. Zuk, ze persona bakarra zei, Usune. Vale. Zuk, arreta asko jarri txatzue estetikari, edo janskeriari, edo itxuriari. Bai ez? Nik bai, Bai? bai. Eta azken aldixan gehiago. Oh, azken Bai. aldixan. Hor, oinatik urtetxako, Itziartu ere hola da, Ah, bai? Bai. Bai. Ah. Obrak egiten nabet ez da itziar aldean, karreteran, porque... Bai? Bai. Bueno, igual da. Ondo eta. Esa, txiste txarra zen. Ez, kotxean, bueno. Es que nahaztu ez bi aldiz pagadot peagia, es que zer haute zartu ez muetak, bueno. Bai, eta zure kasuan, ne? Porque Usune, ne? Usuetan, Ne? Bueno, nik batzutan. Batzutan. Bai, eguna azkat. Aha. Bai. Batzutan ez dut zaintzen estetika eta beste batzutan bai. Ja. Bai. Gaurko egunera adibidez, olako resaka egun baten, hain zari importante bat jaso hostian, gaur izpilura betu eta duzu, zen aska, ose ondo, zer zaten zaizu. Gaur goizian pixkat arpegia genuen, esate dugu nula. Bai. Jo, hau ezin dugu arreglatu. Osea, Bai. operazio estetikoek ere ez zuten arreglatuko Ez. arpegia. Ja. Siesta batek bai, ez? Bai, Siesta batek siesta batek konpondu arreglatu. du. Siesta batek zuen ustez, eske mundua, Bai, claro. bitxa maraketan da, Bai. gai hontan. Ni ustoten nagoela zuen banduan. Baina zuen ustez, siestak egun bat aldutzu erreglau. Bai. Nire Bai. siesta asko botatzekoa, baino behar baldin badezu, Bai. nik uste da. Bai. Eta gaur behar zen nun, Ni gaur behar nun. gaur behar nun. Osea, Bai. Baina Bai, hona sofa. etorri dialako ez da ben siesta. Claro. Claro. Ez dut ulertu zuen, Botene, ja, a ver. Bueno, Josu, Bai. aurreko programan ez garen aipatu, baina oso importantia da, ze Josuako katu bi. Bai, bi katu dako. Bi katu. Eta bat, Katu bi ondo. katu bi, katu bi, eta, oskorreko ondio gordau, hilda gure katue. Eta kontua hor dau, ez da hil, edo bai katue. Ze bere katutako batek dako, bueno, inmunodeficiencia, bai. Inmunoeskasiaren Inmunoeskasien sindromea. virusa. Iesa. Bai? Iesa. Bai, dauka amak pasazioan. Eta egisa da, ez da Benetan, broma, ja. baietz. Herentzia eta Ez da izan zarautzen broma, etxan, bai. izan zen inmunodeficiencia. Bai. Ostras. Bueno, Josu, pikin bat, Eta da hori, bizi hil. bai, hor dau. Koloka. Bai, tarteka marteko kiskun kaskun ez da hor. Pinka larria. Esklusiba badakot. Esklusiba dako. Bixarrilko da. Ez. Ah, ez, bale. Beakeri pasau xau. Albaitari txana fanginan aurrekoan. Bai. Beatanin. Bisok. Batera. Eskutik oratuta, ez da? Bai, bai. Hola. Eskutik oratuta. Ez da gura fan. Eta gaina kabroia da, Ze, karo, gero, ataraten dutenian, poltzia, albaitari xana fateko, Ze eroskiko poltzia hola? poltzia, katuan De viaje, poltzia. de viaje. Hombre, Ni ja. benitza oso maikatu sentiuko. Arek badaki, eta Usain ibili egiten nintzen 10 minutu katuan atzetik, korrika etxetik. Osa, imagina, hola. Bai. Kira ona! Eta arrapone ben, Arrapose ben. venga, eta fuera. Eta gero, momentu hori, Eroskiko poltzia eta. kaletik, veterinarizorako bidia, katua hola. Nola. Gainera ez da biten, miau, ez, jota osarra. Hombre, ez da gaixoik Miau, egongo. baina autotunia. Hori da, pues, nervioso jarten dalako, eta ya está. Bueno, Miau, baina autotunia, es que... Baina ze katu gito. Joder, ekatuak, rollo itzen ni bezalako. Zelako, Bai, osea, Zuk etxean dakotu katuak. Zakotzu katurik? ez.
Orduan ez zara, Osa, ni baserrekoa naiz, baserriaren orkatuak bueltak alditzen. Eta Orduan bakitzu zeo zer. Bai. hori da. Bueno, total. Barkatu, Ilosu noiz bai katurik, barkatu. Es que, Ilosu noiz bai katurik. Ai, que pena. Que curioso horra da, Ez. Nik uste hori legala da berez. Zerauz mundu hontan, gauza asko legalak dienak, ordilegalak, baina berez moralki ez dienak oso. Dau praktika bat, oso edatua. Dala. Baina zazpi bizitzak. A ver, nik ez dut... te jode. Baina ez dut ningu da. Osea, Mario Bros. Saku baten Poltsan katua. Guazen serio jarta. Fra, eta bum! Mesedes. Ai, que pena. Horregatik hartu neben bigarrena. Bueno, Josu. Ba, eta bigarrenari aixo pasau, iesa. altxau pasau. Aixo pasau. Oingoz, Listutik. hoi da. Tengoz? Eta nik etxa proba ekin bihar, baina ne ustez bako ja. Nio, listutik altzaio pasa. Seguro ez daude? Bai, albaitariak esan da, Miriamek esana... Zuk beste iruriak erazo para Orduan, a ver, ingeben revisionua. Ja, anekdota luze doa, ja, Bai. Eta pixau eben, hor barbon bastante formal portau zan. Pixau eben, hartu eben biharre ben indizinuak eta hola, eta esan eben, oie, ba oso ondo dau. Bueno, Momentuz beste urte bete, bai, ITV oso pasau dau. Oso ondo, posten gara, ba. Karo, estetika eta animalixak aipatu ditugu oin, zuek animalitik, zuek aipatu zu bazer baten bizi zinela, baina animali, osea, etxabere moduan eukiozu animalirik, ez animali bat, horre daue katxagorri bat. Oiuak eta txakurranak. Ba, oso, no? Vale. Ez que, esatia gura nebez, txakurrak eta hola, askotan, katuak ez dakit jozu, baina txakurrak eta bai jantzten dira. Badu, jendia txakurrak jantzten dira. Ke horror, ere zindet. Jantzatu anorak bat, da mundu txakurra bat hola, tutuk esplaxetik. O Supermanen kapia eta guztiz. Eta hori da humiliazioa. Humiliazioa. Hori izan marko zan ilegalan. Hori ilegala esan dut. Zuek olakorik ez tozu. Ez. Vale. Ez tozu lako eki txakurrik edo, oza, Nikor, bi gauza. Txakurra dago badazkau. Nikor, bi gauza. Bat esan biot. Eta bestia ez. Vale. Baina, batzutan txamarra jartia txapurrei Fatxaleko bat. ondo dau. Ondo. Zeba. Zerga. Zerga hori, ez da la katxiporretako maskota bat. Eurixa egiten dagoenian, lagunok, bustiken dia. Eta gero etxea Eta jautakoan. etxai hautakoan, usaina eukitez aparte. Ba, ez da hori. Eta orduan, ba, horri, pues, atera bidea eman nahian, Atera bidea. pues, zea. Umiari Gauza batek. txamarri horrean, tipo, gaztexako. Hau da, ni kontra nago eta Umiako usainako jako, ez da? eta ados hau ilegala izan biako litzakela, maila estetiko baten txakurra jazten dituztenak horra ados nago, zalantzari gabe. Baina modu praktiko baten jazten dagoenak, nik uste dut, hori, txalotu ez. Baina, Guillotina. kontrakori bez. Guillotina. Susto bat. Vale. Zuek, klinika estetiko bat eraibiako bat zeben, ze klinika estetiko ereko zeben? Zerrena? Bai, zerrena. Zer galdera hona da, Galdera hona da, claro, mera aldaketa estetiko asko doz, baina ze jarriko zotan persona bateri? Wow. Ze aldatuko zotan estetikoki persona bateri? Jo, ez dakit ez dut inoiz pentsatu, Beti pertsonen arabera, ez? Gaur Karo, Batzuk gauza batek balkio faltan edo boketako eta esatu ba beste bat. Bai. Nik, importantzia gutxi emutizioen gauza bat. Eta da, bizu durzuluen simetria. Bai. Hor, ez dia oso simetrikuak, Ez, batzuk ez dia. Ez dia, batzuna dia beste barik, baina ez da oso deigarria. Da, bueno, beste barik, bota dut, baina... Bota duzu, baina... Zuk adioz jozu simetriko dakotzu? Ez. Behar ez genon irudi bat ikusi berri dugu, ni esker jozu. Habia dira handiko trenaren tunelak. Joder. La Y vasca. Claro, baina hor dagoela autoestetiko baten atzian dau, hau, osea, berezko... Gerra zein oso ikustiak. Ez, zea bat, nahi bat, edo behar bat askotan, ez? Bai. Adibidez, bizkuak.
Bai. Bizkue, Biroioak. Bai. Biroioak, begiputsak, begiokerrak. Bai. Hori garekin landu geben. Bai, garekin landu geben. Bai, aspaldi, bai. Argortian. Hori legala da? Zedara legala, ez, baina esan gurot. Kasu hortan adibidez, begiokerra zuzenketi, zuzenketia begiradia, hori biharrezkoa da. Baina, gero ezingo da betu al eskerretara, eskumatara. Horre bere bentajako, playera zoia zenean motxila zengetako eta bestia. Baina, bentaja badago. Baina esan gura dut. Olako aldaketak egiteko klinika bat eriko zeben, edo gehiago rollo coaching ezetiko bat. Zuri dagokizu arropa estilo hau. Zuri dagokizu Más coaching. Bai. más coaching. Más fantasia. Hori Más da. fantasia. Bai. Bixetetik zeineako olako ezagutzak gehiago? Olako coaching zaik. Josune nik uste. Bai. Gehiago gustatzen zaizu pila bat. Bai, gustatzen. Bai. Coaching. Coaching, baina igual... Bai, gauzak, bai. Vale. Ez dakit ulertuan. Bai, ez dakit. Bai, kodo Michelena gogorra, izan zen kostumaten ez, Webune potente izan bizan zuena, La leche. Bueno, ingo zeben guri hemen hola coaching express bat. Josune, hola, ezagutatu, poten erola gainetik, bueno, espetek ez dago biharraz dirik. Plaxa, horretik etorri zera Alkondoriaz, gaur. Bakoitzari. Bai, bakoitzari, hola, ze aldatuko zenke edo zeina bakoitzan, hori da, estiloa. Hombre, denok zaudete beltzez. Osea, pixkat, hay que cambiar. Bai. Titular bat, hay que cambiar. Vale, bueno, horrekin ondo, bigarren... Bai. Zea bat feedback gehiago alba da, si normalean coachingzak karuak izaten dira. Nik €100 ez dugura pagaik izateko, hay que cambiar. Nik, personalki. Ez, Josu? Bueno, ikeman dut oinarria. Oinarria. Oida, Josunek. Bala, zat ikusten tatuaje, belarritakoi, kola... Bueno, espetxeke dako tatuaje bat ipur masaian jartan da. Insert coin. Banko gipuzkoan jartan dago. Baina, bueno, biztan agerian ez. Oida. Ze gauza gehiago, Josune? Gero, hemen pegatzei zuei baita itia bifurkazion de lengua. Hori da, sugia bezala, samostea... Hori sudakotzu? Erakutzi. Ez. Beneta Sabizen ze pasa usan? Ja. Ze pasa da? Beneta Sabi! Se pasa da? Kaldutan, hau. Joder. Y al monte, con el PNV. Bueno, hori ze irratiken entzuten da Beneta Sabiz? Ez que gu bakarrik nahi zentzuten dugu, Bueno, baina benetan, hori guau. Ez, baina... Orduan, esklusiba Jokoa badako, mango ja. zizuen. Osa... Ostras, baina hori... Gaina mostiak? Bai. Hollywoodero ezatea, Halloween, truko trato da zu. Sustaineko, ez? Igual gure zirkura familiako baina. Gure zirkua. Bai, gure zirkua hau ita bakarrik, ez? Txalo da. Barkatu. Gure zirkua. Alda... Esto sekula probau. Bueno, claro, ez dakotelako bi, baina... Litzake edo alkoholiake bi hizkuntza inberba. Ahoga baten barruan. Imagino momentu batez. Osa, imagina... Bueno, Esperanto danan mezkla bada, adibidez. Osa, bat euskera ez da ez. Txarroio, mongolak iten du, bitono... Bakitzu hori? Bai. Igual baina bi hizkuntzekin, ez? Bai, izanlik, O euskalkixakin. Alde baten gipuzkera eta bestiakin nafarrera. Gaurko gaia estetika danez. Bai. Eta aprobetxauta bota dozun mingainan bifurkazioa, horrela itzengo dugu. Bai. Mingainan bifurkazioa. Bai. Hor, natura katian, aspaldeko kate bat, natura. Bai, ez da? Natxa. Ez? Noitxoa. Euskal Telenauen, natura, kanala, dokumentala eta hola, joder. Oso jo, que mierda. Ostre Euskaltel, Barkatu baina, osin kanalatu ziela, gehi bi. Zala, programazio igual ikusti, baina bi ordu atzea. Hori da, hori importantea da. Bueno, orduan, hor, dokumental batzutan,
agerketan zian jende bat, zeinak ineben aldaketa pila bat estetikoak berezean, eta bat euen bihurtu zana lagarto bat. Ai, ama. Bai, eta hola, Black Alien bat badau. Bai, hori. Black Alien, idolo bat. Bai. Esan eben Black Alienek, zela, damutu izala. Hori da, izan zan, bai. Eske, berandu. Hainbeste operazio eta gero. Eta hori, Instagramen gainadako, euneko 60 ondiok, prozeso, eta euneko 60 ondiok ez da jau, euneko... Nik uste ja urrenko pausola gorrutzeko partek amputaikia. Eta ja eureko izangoa beha amputauta dazka. Hombre. Osa, kenduta dazka rollo bihatzak eta bai. Eta pitilinia bihikian sartituta, o ez da kirelako bai. Gero azka rollo ezur batzuk, osa, sartuta gauza bultuak eta... Eskama moura eukiteko. Bai. Igual, irulegiko eskua gainak koloriatik bere eskua. Irulegi eta eseteria da. It's mine. Eta gero enbesta tigria. Tigre bat. Seguro etzela takolon dendako disfrazen bat. Ez. Tigre gongo. Hemen eukan, hola. Jarrika. Zeak. Zela, Josu. Mierda, hola. Hau, justuta, eta gero bigotiak eguan jarrika, baina gero bustana, bai. Makina bat, baina eukan. Eta horrekin faten zan kale, a ver, madre mía. Ole. Hau bai, imagino, faten zaela, hotel bateko harrerara, eta bea, esan gure, bueno, haizu. Recepcionistia estan bitxartian. Ez, papel horretan, esaten dut. Eta horrekin dudak eukibiako dago, deneixa hori ertzaintzari o aireportutan entregau eta a ber zuzaren. Txarrio polizia, ¿ves? Seguro. Sustautan zirkule. Ospa emendik. Bai, ate. Horrekin gauzat. Horrekin lotuto, bagoen pertsona bat, ¿sabes? Operazio estetikakin, baina zanen da txakurra zala, eta erosela txakur disfraz bat, 10.000 eurokoa, bueno, dolarro. Bai, o bitcoin, bai. Eta ja beti txakurra moan kaletik olin zan hor mozorakin eta hola. Eta berraik ez, Guau. Ba, guau, esan guau. Uf. Es que hori, segun ise hizkuntzatan sound esango, Bai, hori da. Baina hori gabitzarten beste terreno bat, esango hori faktore mental bat da. Esango ez da ja autu, esango joder, ni izan deke armarixo bat bai. Eta hola ez dote zergak pagatzen. Armarixo bat, naiz? Zuzuk, zenbat pagau duzu aurten, zergetan? Buelta binetzu, Ez dugura, baina hori da ekainean buelta. Ekainean buelta? Bai, vamos! Venga! Asko postela, ze Josu Belgiostak geixo urrunketan prekaretatik. A ber, baina bueltaikia ez da ona, Prekaretatea ez da bueltoko? Osa, baina ogasunak zuri dirua bueltaikia... Hori da. Prekarioa zehala aitortzen dizu. Exactamente. Bai, osa, mete izu erregalotxo bat. Bai, ze pena behar hartu. Baina, orduan, asko korraiten mozu, irabazten mozu, pagau diozu, ondio geixau. Ez da nire kasu. Plaxa, zer, potene. Gaiz aldatuz. Hola, potene. Zui pegaiti xatzu bastante, igual, denda batera fan, oguntzen kontzertura, eta gero gurozu kamiseta bat probau. Bai. Eta, hori, handa doblauta txukun, hartzen dozu, probaien dozu, ostia. Bai. Igual hau ez, eta jaeten dagoena, hola, doblau barik, pum. Portene, asmoguzu bete-betian. Eta, de hecho, lotzia emuten doz, eta beti jendot faten ezela beste prenda bat topaike, beketa eta, jate otor beste eskina baten. Baina, eske nik olakotan, behintzat saiatu, doblaiken, saiatu, hiru aldiz. Ja, ikusko dendarizako, untzako gentien guztia, behintzat saiatu da, baina ezin jau. Baina oinatiarra da. Bai, hori da. Ez que zatik ez duzko estraña. A ver, eso sí, imagen da gotzonería. Ez, ni gero oso... Bueno, sí. Oso se, bai. Peagia bialdiz pagatzeko igual oso inteligente nahiz izan biak, Bueno, urkullu hola dau. Qué dolor. Urkullu ya ez, Ez, ya izan zian gaina, ez? Bai. Jo, ba, ze sorpresa urtezan, Joder, espero. A ver, ves. Zein urten ebe? Ba, partido hori, tía. Bai. Zan ebe ya zeran geho... Baskerian, bai.
Egisa esan da zenbat aldatuen errealitatea. Bai, eta atzeko pantalla, bai. Bai, atzeko pantalla, haitxoine. Aldatu da. Bueno, bai, ondio gabitze... Gazta. Estetika da. Hau estetika da. Bai, bota duzu. Zerbait gehiago esateko? Era, jazta. Atzia beza horrontziak, eta bai. Estetika, bai. Zuen ustez, estetikak badako asko... Ez que, zurek beketaz ya. Ez que ya. Zuen ustez estetika badako asko komplejutik edo adibidez, komplejuak tapaikeko asmotik edo. Bai. Bai? Bai. A ver, momentu serio bat. Momentu serio bat. Zetarako. Bai. Jo, ese susto. Serioa esan, eta gero ja hori bota, eh? Asi? Osa, dane gustatzen zaigu norbera aliketa onduen ikustia. Momentu bat, etematingot. Albozu lusatu asko, ze, bueno... 30 segundu. Ez, gero hemen datu gataten jugu eta futbola mura, ez? Ez niako euneko pase hoi da. Eta euneko laro gehiago jugu zue berba euneko gehiago ordan hoi lusatu. Vale. Ez, hoxe, osa, nik adibidez, grano aldin bakatu saiatzen naiz diskutatzen, porque besten nahi agertzea, edo... Besten nahi agertzea. Pues hoxe. Eta ze beste kompleju dakotzu adibidez, hola, bai. Mezu bat Euskal Herria. Euskal Herria komplejuen kontra. Bueno, txoi, komplexuen aurka. Komplejuen kontra. Komplejuen kontra. O alde. Aldere, bai. Komplejuen alde, bueno, nahi duzuen mesua Euskal Herria. Bai, a ver, labur biduz, egin berba. Hori da. Osea, a ver. Momentu emozionante baten bila. Momentuz irratia ez da brailen emititzen, oda, itzabiazko komunikabide bada, orduan alba da hitze egin. Hoi da. Eta gero hau igoku Instagrameko riltara, hola jentiak ikusteko, laikak emoteko. Mezu zuzena. Bai. Hitze egin, gonbiatu hitze egin behar da. Nik uste dana dazkaula... Komplejuak, oida. Eta, pues esan inbiardara dazkaula, pues, jo que sé. Eta... Ez dara ez dertxalarra. Ez dara ez kontra, eta ez talde. Ordan kontralde. Edo alde, zuzer zaude. Bueno, nik entzongo ez aquí, Kontra, edo alde, gu kontralde. Txoi, a ver, orduan. Contralde, por supuesto. Contralde. Uxue, Josune, contralde o contralde? Contralde. Contralde! Edo alde, zuzer zaude. Bueno, ni oso ondo ez da aquí, Kontra, edo alde, gu kontralde. Contralde, por supuesto. Contralde. Eta hain lehiaketan dau Mikel Márquez. De repente agertu xatu. Zemate euskal artista, ez da? Jesus, ene bada. Hala. Bai, gaur, egun berezi ez da. Televisión española. Especial cantantores en vasco. Zenbat minutu gehiaz baia? Osondo, zenbat gerrez jarriko, venga. Ya acabó da, Joder. Osondo, bueno, akabo horretik agarrota Luziez momentekin fan horretik. Lasai. Untza, akabo da ya? Bai. Listo. Bai, seguro? Se acabó. Eta urak bere bidean? Ura bide bidean? Zer gertatu da hor? Ja. Zer? Bueno, proposamenak egoten dira, eta esaten duzu kontralde, por supuesto. Contralde, por supuesto. Bueno, orduan zera hori, azkena. Baina hori da... desordina da, oza, hori ez da... Abesti zer da. Hori zer da. Hori ez da untzan kontzertu, ba. Hoize da. Osa, zuzoaz kolaboratzea orkestakin. Claro, baina etzara zu, da untza. Claro, gugea untzaren representazio bat. Hori da, baina ja ez dago, amaitu da. Baina untza ja? Untza amaitu da, baina untza betirako gelitu da hor. Ja. Baina Laitz eta Maider Moura, urtenziala zuen kontzertua. Adibidez. Eternals. Untzaz goztan egon ez ginen hemen egon gore, ez da bai, no? Hori hola da. Edo bai. Edo bai. Daizu? Bueno, kontralde. Ja, kontralde. Contralde, por supuesto. Vale. Osea, untza, ondiok ez dela bai, baina ez. Mertxanan jarraituko zira saltzen? Ez, bukatu genuen martxoan. Martxoan itxi genuen denda online. Ez zinen enteatu. Ai ba!
Controle, por supuesto. Ez que hori berri txarrake jarriketan dau. Ez, itxingo dugu. Bai, guain izango ga Sociedad Gastronómica. Bai, pasatu da, kooperatiba bat izatetik, Sociedad Gastronómica. Horra noi, eskuarren dakutzen, bigarren proiektu da hori, lehenengo generaria Sarriaga. Bai, weba iga montatzen, bai. Abertzari. Ose ondo. Ez, bueno, Josu, eben, eurak... Zoi disko asko saldu ituzu, Nola egin da hori? Josu. Ze, Josu, gadiz ez da disko asko lek saldu. Venga, a ver. Sei disko eta da, sei disko. Esplikau pikin bat. Tutoriala, Diskoa. Estetika landu behar da, diskoan ere. Estetika landu behar da. Bai. Ados? Josu, bazila egin da, Zer? Osea, mozura bazila egin da. Bai, ja bukatu da. Kantuak, ez, kantuak egon bideia hor, diskoan. Eta unak, A ver. Eta... Zehose gehiago ez dakitena? Irratian jarri kantak, horrek asko itego ere, jendean gana iristeko. Kontaktuak. Bai. Kontaktuak, pasau. Josein Etxeberria, Zagamarra, olako lekutan. Zagamarra, karo. Gugara kontaktuak, Horretik etorri zein gana, karo. Mila bosteu jarraitzaile dako ja, gora. Geixago. Eta gehiago, gazitu gulago nahi. Guri, rollo etorritxoko jendia, ez. Esto biarrik. Lista espera, bai denanian ez da sartuko zuen. Gugara ETV3, erresistentzia. Gu gaude. Esate dute, egotea gaitxik. jatetxe batzuk eta egite dutela, deitzen dunean jendeak esan okupauta dauala, eta igual ez da inor, eta como katxea igotzeko. Bai? Bai. Osea, como... Eta zeira baztezu horrekin. Katxea. Ja, baina ez dator inor bat katxea. Urrintxok hori jenuen esukelako gogorik laniteko. Baina, bueno. Era inbertsenua moan, Hori da nekin jotena dizkuekin. Gente, ez da aldot erosinek. Ez, soldau. Vale. Eta hori da esazotzuna, zure lehenengo erosliari, ezta? Ba, exactamente. Bai. Betu. Oso ondo. Alda, ja. Ya alda. Bueno, programak egoteko kagarro eta luzi ez momentak aukatuko jugu. Bakitzu zean kagarro eta luzi ez momentak. Bai. Zu egon zinen, egisa da egon zinen Zagamarra podcast, Baina horra ustetetze dela, Bai. Kagarro luzi eza? Bai, hori zazen etxetik, pandemian. Ja, eske... Esto zu ikusi orduan, no? Oingo programa kinunak, ez. Bai. Zein adibidez, Uxue. Merina Grisena. Bai. Eta Aner eta Aizean are, bai. Besten bat, ikusi duzu Uxue. Beste bat ez ziten mora eman. Ez ziten mora. Huevo rixakin eta lanian. Vale, kagarro momentak ineziko gara, kagarro momenta da. Kagarro moment. Agua ere eta puskarra bota. Agua eta puskarra bota. Programako momenturik bajoneru. Hau hemen lurra jo dugu. Potena. Zugan nekazitza posa, Hauske da oso importantea da. Josun katuanian apurrat izan da horre, famisan tita eta horre enroio da, behar ikusteixako protagonismo hori berbaitia. Zena pina bat Uribarri Gamboa, baina malkoz beteta, Hoi da, izan da oso urkullu. Oso urkullu, bai. Horredan de bajon. Zurea Uxue? Neria, hasieran zuk ez dakitze esan dezu, eskin ez joatzen ja. Bere hasierako zerbait. Bai, zesan dau. Bai, betu zure milkako libretan. Ez. Sartu gehan iangu esan dezu zerbait esan dezu, hau kagarro moment ez dakitze. Igual ez hau zu ongi eturri. Ez. Txiste bat indezu oso txarra. Bai, Josunena, Josune. Bai, izan da, brutala. Baina iztindari izan, txistori lehenengo aldi ziken, así que... Bueno, Zuria, Josune? Ez nahiz oso luzia ibili. Atzoko kubatia igual, Zei? Atzoko kubatia. Atzoko kubatia. Ezagit, orokorrean nik. Ez, hombre, ez. Ez esan. Jarriko dutako txatan, orokorrean ni. Josu, zuria? Neria da, nire anekdotarik ustazula pila bat. Dinamismoa apurrate muteko, Josu. Ez. Moztu lauzu pila bat, betu, hori alienek esan nebe. Bueno, espetxeak zuria? Neria zen da, Josu jarra honen ja bukaketako musikia, eta handio zeiko inonean.
Egisa da, bai. bai izan da, Sekula, baina gitxo jarri. Desempatu, enbiakot. Zuri esan beko zen, espetxeken osmosia ez du lehen. Ala? Egisa da, Hori handa luze momentu. Ez que hori programaro oiniten du, hori espetxekei begira jarri, hori musika jarri, eta espetxekei begira, hori 30 segundu. Adi. Baina ja transmititzen dozkun guri, injarra. Bea, gure iparra. Hoi da, horratik. Bueno, a ver. Baina ja bukaketan abetz eta hasta demorarik. Baina azkenekin dutena hau desempatau. Orduan esango dena da, Josuri moztu izana inbestitu. Kagarro moment. Agua ere eta puskarra bota. Igarro bere begininean pena bat, tristura bat, HKB bat. Vale, oine, Luzi ez momentak espetxe. Luzi ez moment. Zorionak, txo. Ba, gagarrament izan da, Josun estoixa nengura, baina esango, ze, katuan, zaratia, eta izela zan, hori izan da luzudaz. Oso. Katuan mou, vale. Josu Zuria. Ez dakit. Zalantza dauzkat. Segi. Vale, Josure, zure Luzi ez momenta. Neria Euskal Igrekoana. Oso nahi Euskal izan da. Momentu oso nahi izan da. Apunta neria bai. Apunta neria bai. Zuria, Usue. Bai, igual Euskal Igrekoana ere bai. Euskal Igrekoana, bai. Katuan are oso nahi izan da, baina... Bai. Potene, Zuria. Dudoarik, Josunek erakutzi dagoenean... Hombre, beneta sabi zen, esklusiba hori apurtu duenean, eske... Pixel eta jarri hori da, ai. Bai. Neri mingainena guztu esate, baina, bueno, botu esaten daue, Y izan da. Vale, zorionak, txo. Luzendez moment. Zorionak, txo. Bueno, gustora egon zain. Oso ondo. Bai, seguro. Bai, da mutu zaioen etortiaz ezen egisa. Ez, tabate. Ez, oso ondo. Bueno, vale, hoi, 10 segundu, bakoitzak 10 segundu, zuen promozio etxeko. Hoi da. 10 segundu beste ikizet. 10. Behatzi. Untza amaitu da benetan. Benetan. Agurruntza. Tirako biatzean. Agur. Oso ondo, ya está. Hala, ya está. Oin, bertso kooperatibo prekarixoen biu. Da, bertso kooperatibo prekarixo bat, bai? Espilekaziko da, eta... Ez da, igen, aurak. Bueno, baina, emanta zabalzazu. UPV bezala, zu, espetxe bezala, eta aioko gara. Ba, Josu, nahi duzun. Honekin ja, agur esango dugu. Txoin, igual hobeto Josu, azteia. Se ba? Bisek aieteko. Bai, Josu hasi zu. Untzari agurrezan diogu gaur guapo. Justu denboraz nonago niko etxan. Venga! Eta errima honek ezin Usue? Hemen bertxolari Josune omen da. Josune omen da. Bueno, azken urtuko artistea. Peina baina bere buruaz beste egin. Topo, begira da, amona. Bueno, zugea, hau zen da aztota kompromia eskerrik asko, Usue, Josune, aztotetik. Gautan aztean, geixau, estoiek. Deskantzau. Deskantzau.